Ongietorri Idarteko Hotsak podcast saiora. Bueno, ongietorriak beste behin diseinua eta etorkizuna podcastaren atal honetara. Gaur, abenduaren 3an, Euskararen egunean, baditugu 3 gonbidatu estrella Idarteko ikasle ohiak, eta orain ez duzu ikusten, baina kameraren atzean daukagu publiko oso bat. Zer modu zaudete? Ondo zaudete? Bai, bueno, ez dute zer esaten, baina bai, egite dute horrela. Eta publiko honek, emango die txalobero bat, gure gaurko 3 gonbidatuei, Sara Fraile, Sara Laskibar eta Maitane Campos. Alright. Bueno, esatea direla, esan duan moduan Idarteko 3 ikasle hoi, gazte-gazteak, talentudunak, eta euskararekin eta euskal kulturarekin ere zerikusia dutenak, diseinuaren alor ezberdinetan. Ongietorriak. Ondo zaudete, eroso zaudete? Bai, bueno, eso. Neko goizo da. Bai, dira goizeko 9:00. Uf, me has dejado fatal. Baina, bueno, hau agian ikusiko duzue gaueko 12:00 eta ondo dago podcast hau ere ohera joateko lasai-lasai. Bueno, egingo dugu horrela lehenbizi banan-banan, elkarrizketa, gero ja jarriko dugu guztia komunean. Orduan, hasiko gara zurekin, Sara? Dena ondo? Bai. Pozik zaude zure lanarekin? Bai. Bale, basiko gara lehenbizi pixka bat Idarteko esperientziaren inguruan, bale? Orduan, bueno, konta iguzu nahi baduzu, nolakoak izan ziren zure lehenengo urteak Idarten, zer ikasi zenuen gehien, zer gustatu zitzaizun, zer nabarmendu dezakezun? Bueno, a ber, nire lehenengo urteak Idarten egia esateko izan ziren diseinu grafikoa zer zen ulertzeko urteak, ez? Ze ona etortzen ginen denak, bagenuen ikusentzunezko kulturarekiko gusto hori eta holan, baino ez genekien oso ondo diseinu grafikoa zehazki zertzen. Orduan izan zen momentu bat bereizteko diseinu grafikoa eta gustatzen zitzaigun beste guzti horretatik. Eta denbora guztian errepikatzen ziguten funtzioaren garrantzia, eta hori, metodologiak, prozesuak eta holan, barneratzeko momentua izan zela, uste dut. Eta ezakitzen, gogoratzen duzu agian proiekturen bat edo egin zenuen jardueren bat? A ber, lehenengo urtetatik asko izan ziren gaur egun erabiltzen dituan prozesu edo metodologiaren oinarri igual, baino prozesu garrantzitsuena niretzat edo gehien gustatu zitzaian egitea izan zen ikasketa mailerako lana, dudarik gabe. Ze izan zen erabateko implikazioa, gaina nire kasuan egin nuen nire lagun eta klasikidea zen Ainhoa Sardarekin, eta oso prozesu polita izan zen, gainera oso erabilgarria izan da etorkizunean, prozesuan aurkitu genituen, ez dakit, erabilgarriak izan zaizkigu prozesuan aurkitu ditugun erraminta asko, ez? Ze guk egin genuen aplikazio mobil bat gu bezalako gazte galduentzako, ez? Diseinua ikasi dugun gaztentzako aplikazio bat sortu genuen, etorkizunari begira zalantzak argitzeko eta baliabideak eskaintzeko. Orduan, guri ere erabilgarria izan zitzaigun. Izan zen abia puntu bat bezala geroko proiektuentzako edo... Bai, azkenean ulertzeko pixkat non geunden momentu horretan, ez? 4. maila zen eta ez genekien etorkizunean segin nahi genuen. Eta orduan, prozesu horretan aurkitu genituela zenbait erantzun gero aplikatu izan ditugunak, ez? Eta orokorrean zer ekarpen uste duzu egin dizula Idarteko ikasketak zure oraingo jardunean? Batez ere, niretzat, oso polita izan da bidean aurkitu dituan pertsonak, ez? Adibidez, Sara.
Polita. No, egia da, baino niretzat oso garrantzitsua izan da prozesu honetan aurkitzea nire interesberdinak dituzten pertsonak. Ohituta gaude, gure herrian, igual, ohituta gaude, kuadrillan egoten, baino hemen aurkitzea interesberdinak dituzten pertsonak, edo gusto berdinak dituzten pertsonak, edo trasteatzea gustatzen zaien pertsonak, oso polita izan da. Bai, horretan datza, ez da? Osea, sareak sortzean ere ez da bakarrik barneatzen dituzun gauzak, baizik eta jendearekin sortzen dituzun sareak. Oso ondo, ez, beste Sara, ez da? Nora esan didazue Sara Las? Sara Las eta Sara Fra. Uau. El duo komiko. Bai, guztiz. Sara Las. Gauza bera, ez dakit, nolakoa izango, edo nola definituko zenuke zure idarteko esperientzia? Ostras, gogorra, Baina gogorra ez idarten kulpagatik. Osea, gogorra gure egoera egia pixka hasi zela, lehenengo urte bat COVID-ekin hasi ginala, ezaututa pixkatea jatxagin doa zen. Eta egia lehenengo urtea, que bade fundamentos, diseinua eta artean oinarri danak ikaste dituzu lehenengo urtean, da errepete etxian geunden. Eta irakasleak esate zigun, indezue lana. Moiztu dituzue kartulinan, jarrituzue, pegau dituzue, eta bai, aber erakutzi, eta momentu, ez geunden, etzan urte bat etxian egoteko sartuta. Eta aparte horrek animikamente nola afektau zigun, eukizun eragina urrengo urtetan idarten. Ja ez zen berdina honea tortzea, klasea, maskariakin, ez dakize, ez dena jatea la innombrable, baina egia afektau zigula, eta hori hasiera izan da, nahi horre buruan asko afektau zin, kostau intzitzaiten da, pixau itezin danak, asko. Pandemiak, harrapatu zizun lehen urtean, edo? Zure bai? Bai, klasean ginen. Bale. Eta hori egia da, idarte oso realista dela mundu realakin autoexigentzi maila dakauna gugan eta behek exigitze guena bastante altoa da. Orduan, ez da edo zer gauza entregau eta, ja indezu eta listo. Benetan mundu realian jendeak reakzionatzen bezala reakzionatzen, irakasleak. Ez gauza polit bat indezulako balio eta gauza bere metodologiaka eta ikasin berdituzu. Eta egia da zuk oso guztain proiektua eta oso polita izan daula, bezero eta gustatzen da berriroen berdezu. Eta mundu realean hori daude presupuestoak eskau erdia, eta dana ez da biablia. Eta hori, lanketa eta ikasketa potentiak izan zian. Gogorra, horretik esan ez dela zentzu txarria maizik, eta gogorra izan zela eta punto. Eta ze proiektu edo ze esperientzia nabarmenduko zenuke? Ni pixka zara bezala, nik uste TFG. Azkenean da proiektu bat, gure kasuan, urte bete baino gehiago landu ginuna. Eta, lehenengo proiektua, pentsa, eta azkenengo proiektua izan zela. Lehenengo proiektua izan zen esan una, ostras. Nire kriterioak balio. Nire kriterioak benetan aldetin proiektu bat baliouna, porque, claro, asko desmotibatzera askotan, esate izuenean, honek ez du balio, eta zeba. Ez que ez du euskau, eta TFG-an emateizu aukereiteko naezuna. Eta TFG pentsaten hasi nitanean hasieran ideatzea gota zien. Esan zien que no, que era muy ambicioso y no sé qué, eta, en fin. Eta ezetz. Eta gero, irakasle batek esan zita, zebazte zuiten, ez dakit, publizidade kampaina bat, eta ni, zinik diseño ikasi eta deke ba eso. Eta, kriston erronka izan zen. Porque azkenean inun publizitate kampaina bat, en una bizitzan pentsako guztien gonun, eta azkenean gaunitzen proiektu batekin, que me ha perseguido hasta hoy. Bai, ondo. Ondo dago hori. Bai, oso ondo. Eta askori gertatzen zaigu hori, azken finean karreran zehar bizitzen ditugun gauza askori ez diogula aplikaziorik ikusten, eta gero TFG-a agian 3. mailan ez diogu zentzurik ikusten, esaten dugu beste 6 kreditu, edo ezakitzen bat diren hemen, 6 kreditu uste dut, ezta? Baina gero hori da, berez, esperimentaziora, ez da, ateak irekitzen dizuna, osoak, sondo.
Eta zuri ze zentzutan edo nola lagundu dizu Idarteko berriz ere ikasketak zure gaur egungo jardunean edo lanean? Bueno, pixkat esan daiten aleno, autoensegintzen maila, pila bat igozin. Ez dakit ona txarra dan, baina nik karreran kontroletan, perfekzionismo ez dela beti linearrek eta no sekiten atxukun, ez, da, ez zehala konformatzen edo zerekin. Eta proiektu berdinak behin baiotan bueltak eman, esan arte, iristera puntu batea, laugarren maila, mosgarrenean, segarrenean, taratzezula, ikustezu gauza eta rekonozitzezu balio, no ez? Ez dezu, baina egia da ere bai asko ikasietela entzuten, entzun, nahiz eta ez izan kritika bat, edo zer, entzun, esan behar duela, haitu eta auki kontuan, porque benetan askotan begiak erekitzaizkizu esan behar duenak. Eta hori, pixkat, haitzen da, kontuan eukitzen bestian iritziak, nahi asko kostatzen zitzaiten, nahi kritika esatean zoze gaizki nula, me rompia por dentro, eta egia esan hori asko ikasien nik uste. Haitzen, porque benetan emaitza honak atatzea. Osondo, eskerrik asko. Zuri. Bazen, momentuz, lehen galderia bateriaren hau badirudi, ez dakit oposaketetako galdera bateria. Maitane Campos, ongi etorria. Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo. Oin lasaiago, baina oso lanpetuta. Bai? Joder, bueno, hori agian ez da txarra, guztiz. Bai. Nola gogoratzen duzu Idarteko ibilbidea? Nire ibilbidea nahiko kuriosoa izan zen, ze gainera ginen 3 klasien, eta zan azkenien pixkat ikasitako dana eta pixkat autodidakta hoi sartu nintzen super autodidakta, eta pixkat hori barneratzi eta geixo ikasti, ez? Eta honena zan 3 izenda klasien zala dana denbora usuen rollo prueba error eta lortzi erroiok gauza berriak itie 3 artien. Gainera, esan super, ez dakit, 3 artien zan oso gora zezu. Eta oso guapo. Gogora dezagun ikasi zenuela argazigintza? Bai. Zen galdera, ez zen retoriko. Hoi da. Eta ez dakit, esperientzia gona izan zen, ikasteko pixkate funtsezko gauzak eta azkenean ez neban ikutu estudio bat, o flashak jartzie edo ez dakit, o teknika barriak ikastie, niretzako hori izan zen, gainera ikastitako teknika asko erabiltzea dute zoin. Bereziki eskuskuek eta iteotez gauza asko rollo transferrak, zianotipiak eta holan, eta hori hemen ikasi neban, orduen niretzako hori izan zen, baliozko zoze. Eta pixkat, zehatza gora bazoa, ze nabarmenduko zenuke, ze proiektu ariketa edo dena delakoa? Nik igual bai azkenengo proiektu, guria zen integratu esan TFG-a. Baina azkenean da pertsonalago danzoz zuretzako gainera nire izan zen nahiko hori pertsonala. Zan pixkat sentimenduekin lotutako proiektu bat, eta gainera landu nitxun teknika pilu eta eskuzko teknikak eta izan zen, nire lana, oindan lanan, basia. Orduen niretzako hori da garrantzitsuena. Eta hori izan da, agian zure lanean izan duen, eragin gehien izan duen gauza, edo esango zenuke beste gauzaren bat? Bai, hori eta pixkat esan daku ez, autoexigentzia bebai hemen, bebai zure arabera izaten da autoexigentzia hori, ze dago jende asko igual, ez da bela hori apliketan eta azkenean lortzen dago minimue eta jazta. Baina bai dagoela puntu hori hemen, artistikoa danetan, ez autoexigentzia hori eta perfekzio hori dagoela, eta aldi berian, teknikak, faktura bat sortzie eta fol niretzako izan da, mi mejor amigo. Ze gerorako eske oin autonoman eta horretarako izan da, 10 bat. Oso ondo. Ikusten dugu gero eta publiko gehiago daukagula, ondo zaudete, egin dugu sold out. Arrotasuna, cariño. Bagoaz, bigarren zatiarekin, berriz ere bueltatuko gara, eske da, konfiantzan diegira, Sara Frarekin. Sara Fraile.
Ja pixkat pasatuta lan mundura, zer egin zenuen, zer izan zen zure lehen ekintza idarta amaitu ondoren? A ber, eske nirea izan zen bastante erresa, ez? Osea, izan zen pixkat guztiok nahiko genukena momentu horretan, izan zen hemendik, bueno, atera aurretik, ja egin dituen praktikak leku batean, zeinetan justo aurrekoa joan zen, eta orduan, pues, inertzia ni sartu ninduten. Osea, ikusi zuten uste dut fundamentua nuela, hori baloratzen da, eta, pues, bertan geratu nintzen, eta bertan geratu nintzen 2 urtez, eta saiena niretzat izan zen bereiztea zergaitik nengoen hor, ez? Ze batzuetan geratzen gara leku batzuetan inertziaz edo eman digutelako supererraz, baino pentsatu nuen, nun nago eta nun egon nahi dut. Eta momentu horretan, ja utzi nuen estudioa, eta orain Maitane bezala, nago en este mundo infernal de los autónomos, baino dela superpolita, eguneroko tasunean erabaki dezakezu, azkenean zure ritmoak, zure prozesuak, eta momentu honetan zen niri gorputzak hori eskatzen zidan. Etorkizun hurbil edo urrun batean ez dakit zer, baina momentuz horrela oso gustora nago. Autónoma, wow. Bai, así que hor. Terror. Levantando el país. Terrorífico. Guztiz, zer moduz burokrazia eta guzti horrek eskatzen dituen tramite eta A ber, kuotak. guztiak daka parte ona eta txarra, ze batzuetan gaude igual zentratuta proiektu batean, hori, diseinu aldetik, eta pixkat, burokrazia beti da txarra eta beti da, petardez. Baina, ez dakit, ere batzuetan ondo datorkit, igual, gauza mekanikoagoak egitea. Faktura bat, ez dakiz zer, como, venga, ez? Voy a descansar. Wow, divertigarria, No me pasa. Dinamikotasuna. Can't relate. Baina aldatzea, ez dakit. Bizkat, ere zure etxean edo ez dakit nun egotea, denbora guztian gauza bat egiten eta, bueno, deskantsuak hartzea edo jardueraz aldatzea, garrantzitsua iruditzen zait. Ondo. Eta agian, zure lanean izan dagakoa portfolioa, edo ze garrantzi izan du, edo ze garrantzi izan dezake portfolio ganorazko edo batek daukan eragina eta... Vale. Bueno, a ber, portfolio bat izatea nire ustez garrantzitsua da. Idartetik ateratzean, nik egia esan egin nuen bat idartetik atera baino lehen, uste dut Behansen igo nituen eta igadotzen ditut gutxinaka proiektu batzuk, daukat pixkat lotan hori, baino hori, nik uste dut denborarekin gauza, gehiago gustatzen zaizkian gauzak egiten hasi naizen heinean, egin nahi duela portfolio bat zeinetan identifikatzen naizen. Ze idartetik atera berri egite dituen gauza batzuk orain igual ez naizela identifikatuta sentitzen edo lan, eta orduan eskaini behar diot denbora pizkatxo bat, baino ez dut denbora aurkitzen. Así que nago prozesu horretan eta ere ematen dit beldurra edo bertigo pizkat egitea portfolio bat uste dudalako nire isla dela eta oraindik ez dakit oso ondo nolakoa naizen grafikoki, orduan nago bilaketa horretan. Eta esan duten autoexigentzia hori utzi behar dugula pixkat alde batera portfolioan are gehiago nabarmentzen da autoexigentzia hori, ez? En casa el herrero cuchillo de palo. Orduan hori. Baina bai ezagutze du jendea, portfolioa egin duena Behansen eta ditu diotena Nueva Yorkeko ez dakit nondik. Osea, jendea dago super hoja bizor del talento. Berdin zait Behance, LinkedIn, edo ez dakit. Eta da magikoa nola ditzen zaituzten leku ezberdinetik. Ez dakit zergatik, baina egon behar gara mugimenduan, denbora guztian. Eta super, hori, erakutsi behar dugu gure lana denbora guztian. Eta ze, hau guztia kontuan hartuta ze aholku emango zenioke idarteko ikasle bati, ez dakit, denbora gutxian aterako dena lan merkatura? Bale, aholku ez dakit, baina niri erabilgarria izan zaidana izan da mugimenduan egotea eta jendearekin erlazionatzea. Osea, lehen esan duzuna sareen hori
depende ze lekutatik mugitzen zaren eta ze pertsonekin erlazionatzen zaren, lortuko dituzu kontaktu batzuk edo beste batzuk. Eta gauza batek bestera emango zaitu eta hori. Eta gero, hori, batez ere mugimenduan egotea, konfidantza izatea, ez konformatzea, baina, bereiztea nun zauden, nun egon nahi duzun, eta ere, ez badakizu oso ondo momentu honetan nun zauden, baina gustora bazaude eta badakizu zure tokia hau dela gutxi gora bera, jarraitzea aurrera, eta ez estankatzea. Oso ondo, eskerrik asko. Beste Sara, zure kasua izan da oso ezberdina, nolakoa izan da zure ibilbidea Idarte behin amaituta? Nik Idarte bukau baino lehenu ja autonoman izan. Lan bateako, lan eskaintza bat intzien, eta hortako eskatu ez, baina pixka indirektamente esan zien, albazu izan autonoma hau eta otortzez eguta, kaien la trampa, hor bukatu nuen, nire bai, autonoma bezala. Ja naiz autonoma. Lo hemos dejado. Trampa bat bezala ikusten duzu. Pixkata, porque, hasieran normala da ondo jutia gauzak, porque altan ematezanean normalean da lamate eskaini dizuelako. Orduan hasieran, proiektua sartzen zaizkizu dut, eta ondo dago, aldituzu faktura pagau, segurazki gurasoak emizizea, eta ondo. Gero gila da, batzuk dakaela gaitasun hori moitzeko, bilatzeko, galdetzeko, lurdara moitzeko, proiektuak eukitzeko, eta ni naizela bizkat, o me llega, o pixkan lotxatia zentzu hortan, hori da gauzat alda horretenan euroakiko, porque, beti gaiga berdina esaten, baina autoexigentzi maila hori de, ne ustez hau ez da nahikoa, ne ustez hau ez jarriko portfolioan, ze inorretzea gustauko, eta alde batetik ondo da, porque ne ustez portfolioan jarri berituzun lanak, errepresentatzen dituzunak, eta erakarri nahi duzun bezerua gustauko zaioenak. Zukin balin batzu Idarten proiektu bat, oso korporatiboa, eta pa pasar del paso, y pa que te pongan un 7, eta ez bazeru gustatzen baino jarriko portfolioan. Eta egia da, horrekin oso zentrautan nahola, eta ez detela nahi zer gauza jarri, eta naizela baten moitzen, unataskek, flipas, baina bueno. Eta hori, hasi nintzen, Idarte bukau baino lehenu, bueltatzen pixka datzaka, jalanean, eta bukau zanean pixka jarraitu nuen autonoma bezala, guain dela, udara hontan laga eta autonoma izatea, eta guain lan bila, asalaria da. Zein esango zenuke izan dela zure erronka handiena lehen urteetan, edo lehen garaian lanean? Erronka handiena, proiektua bilatzea, porque, proiektuak badaude. Proiektua badaude, bilatu ezkeo, eta Sarak esan duna, sare potente bat balin bakazu, jendeak inmoitze basea, galdetze bazu, proiektu pila badaude. Baina, klaro, eukin berdezu, arpegi, el que no llora no mama, eta ez kauen berdezu, bian berdezu, jendeak galde berdezu, eta hori ez bazu iten ez diatorko bakarrik. Egia beti daudela lagunak, en plan, ingo jasua, nire oso abantzat, ez dakize, bai, eta hori ere hartu, proiektu horiek neustez hartu inberdia, eta ziren pixka saldu inbertzea, porque es lo que hay. Ez hasiko zure lehenengo proiektuak kobratzen diseñadore veteranoa bezala, porque ez jendeak ez du nahiko pago. Hori realitatea da. Baina, zailtasuna hori, proiektua bilatzea, gehien bat. Bai, hasieran bilatu behar duzu, eta gero ja izango da gara ja haiek zu deitzeko, ez da? Oida, hile gara. Izan ere orain, izan zara aukeratua mestre sarien erakusketarako. Ez dakit, nola izan da prozesu osoa, edo nola llegatu da hori guztia? Eta nola bizitzen ari zara? Mestre sarita iritsi zan proiektua izan zen nire TFG-a. Eta izan zela benetan proiektu bat, pasional, total. Maitan ez, lan proiektua izan zen gauza bat sentimentalki balio handia zekanan eretzat. Eta, hori, hain guztua hain proiektua benetan izan zela, lan bat baino izan zela, gorra izan zen, baino, sufrimendu hori guztua bitu zaizula, tatuatzen zanean bezala, no? Nosategu, jendeak. Eta,
hori, entregau nun, eta entregau nunean, ni eta gure lagun bat, Marta Eskudero, interiorismoko ikaslea izan zanak, aukeratu zituen Bilbao Design Weeken aurkezteko. Eta aurkeztu genituen gure TFG-akan, eta hortik nire irakasleak deitu ziren galdetzeko gehan nahiko nun mestresaritan presentau. Eta presentau nun pixkat, sin expectatibas bezala. Eta gila da, hori enula espero, eta aukera bintzen. Osa, enun finala irabazi, baina, enun nahire, osa, nila guztuan, bastante, osa, nik horregatik, esate, TFG merbazoek benetan, osa, hartu gogoakin, porque mereziu. Osa, mereziu itea lan bat guztua, segeo ez dakizu inoiz segertokan lan horrekin, eta gero zarautzen beka bat eman zienoa lan horrekin, eta, benetan, bai. Arrakasta. Joder, no para. No para. Preguntando del proyecto, tío, ya vale. O sea, bai. Posten naiz. Bai, eskerrik asko. Bai. Eta ze aholku emango zenioke ikasle bati, Idarteko ikasle bati? Pixkat... Praktikoa. Lotura indet, azkenengo lan honekin nik uste hori. Iteitu zuen lanak, osea, fiau zuen kriterio eta asko. Osea, haitu jendeak, haitu izan behar du nahi. Jendeak esateuna, osea, zergatik da, ez da joditzeko. Osea, benetan kamotikan beste ikuspuntu batzu daudelako. Eta bizita realean hola da. Osea, zuk nahiz eta gauza batin zure bihotz-danak indala, jendeak ez zaio gustatuko beti. Jendeak haitu. Baina, osea, inkaso zuen instintu ere bai bastante. Osea, zuek esate bat zuen, benetan nik hau aldetin, eta nik naheten bezala ingoet eta ondo ateakoa, benetan siniste bat zuen aurrea, porque, osea, honeko 89 egia esangoa. Eta, hori, ez dakiz esamen horrekin jajuntzaik burua, baina bai, hori, osea, fiatzeko zuen kriterioetaz, porque benetan sosegatik aizea teori pentsatzen, eta arrazoi dakazue. Osea, balio zuen hortako, eta aurrea. Horixe, baitan, nolakoak izan ziren zure lehenengo lan proiektuak? Berez, idearten sartu gaurretik, ibili nintzen pixkat musika munduen ez, hitz egiten artistei eta pixkat harremana hartzen ez, orduen sartzerakoen janekan harreman hori pixkat jarraitzen eban lanien. Berezik kontzertuetan hasieran eta proiektu lan soltietan. Inintzan, autonoma pixkat falsa dela, Globo. Bai. Hasieran idearten irten baino lehen, eta egiten eban holan proiektu txikitsuek, eta igual lagunentzako argazkiek, eta esan dako, hori egin, ze niretzako lagun egite argazkiako nire lagun batek abesten egiten dau, eta rollo bier daut disko batentzako argazkiek egin, ze eske hori mate hotzut dana. Eta gero bai praktikak bigarren mailan izan ziren oso garrantzitsuek, ze erabakin eban produktora batera jutie, ze gainera ez neban gure bakarrik argazkikintza itie bakarrik, gure neban pizkat bideogintza bai lotura iti ez, praktiketan, orduan joan nintzen produktora batera, eta produktora horretan sartu nintzen direktamente dokumental batien, Isaro Andresen dokumentalien. Orduen, izen zan, sartzie proiektu oso handi baten, argazkiak iten, ikasten nola zuzentzen den dokumental bat, o gero beste proiektu batzuk. Eta sekaten konfidantza asko nigan, eta zuzendu negan bideoklip bat, produktora horregaz. Eta hori izan zen, nire lehenengo lan izan zen bideoklip bat. Orduen, izan zen aldaketa nahiko handixe, eta bai proiektu integratu egiten nebilen bitartien praktiketan, eta pixkate beraik ikusten nire potentziala. Orduen da pixkate saltzie, se me da fatal, baina pixkate izatie benetazko eta erakustie segite osun, nola lanite osun, hemen ikasitako prozesuak bai, dosier bat itie, praktiketan izen da, klabe.
Osa, iteko bideoklipan dosierra o zure proiektu baten dosierra, eske da klabe erabiltzi hemengo prozesu hau. Osa, Eta gainera izaroz gain, egon zara lanean Olaia Intziarterekin, Txopetekin, euskal musikaren munduan erreferenteak direnak, nolakoa izan da bizipen hori, edo ezakit, Olaia Intziarterekin eta Txopetekin egin duzunaz, zerbait esan, edo... da placer bat itie, gainera jende oso majoe da, eta benetan, zugan dakate konfiantza osue, zuguten zure proiektua gazta erakuste oso, hau ingo dugu, o beran proiektuan barruen sartzie, gainera, Olaian movida izan da beran diskuan portada itie, eta iruditegi osue. Zuzara horren arduraduna? Ez arduraduna bez, baino portada niria da. Potentea, oso polita. Da pertsona bat oso jatorra, zugan konfiantza asko deko, eta da placer bat itielan zentzu horretan. Da etxe bat moduen, hartze dutzu, eta ingure osune. Eta Txopetegaz bardin, ineban iruditegi osue, 4 bideoklip, eta pixkat diskoaren barruen bebai argazki batzuk eta promoko argazkiak. Eta hori izan zen lan itzela. 4 bideoklip, nizaten argazki zuzendari eta zuzendari edizioa bebai horren barruen sartzie, eineban, egon nintzen 2 hilabete hor kaina ematen, baina eta oso guai zure ideiak rollo itie planteamendu bat eta hori pixkat erakustie taldeari eta gero nola geratzen dan ikustie eta talde horren iruditeko zuria izatia, eske da pasada bat. Oime bai indot neomakeko dana, 2 bideoklip eta diskoaren iruditegi osue, eta eske da oso prozesu desberdinak direz, talde bakoitza moldatu inbiarzea, ez da bardina Olaiantzako iteosuna, o Izarondako iteosune, o, o neomak. Ez que, super desberdinak orduen, pixkate moldatzearen kontu hori oso garrantzitsua da, depende zein datorren zuri eskatzea lan bat, orduen hori bai kontuen eukitzi. Ze ondo, zelako hiru crack, zelako hiru figura. Ingo ditugu orain pixkat galdera horrela orokorrak. Zekaro, gaude Euskararen egunean, ari gara pixka bat ospatzen bai hizkuntza bai kultura. Eta nola ikusten duzu edo ikusten alduzu Euskararen erabilera handitzen ari dela lan munduan edo zuen alorretan? Nire kasuen bai. Baina denbora zuen, bebai euskal artistega ziteot lan, igual hori zentzua deko bebai, eutan euskeraz izatie, baina nire harremandanak lanien euskeraz dire. Eta gero bebai batzutan bai aritzen az zuzendari eta argazkilari moduen, baina bebai tekniko moduen ibiltzen az, auxiliarranaz batzutan. Ze ikasiot ECPU-en bebai eta argazki zuzendaritza. Eta azkenien tekniko moduen bebai iteosunien lan, bebai euskeraz ez eta harremana, bebai oin zinema munduen Euskal Herria dago topera, orduen zentzu horretan ikusten da igartzea da. Sako posten naiz, porque vamos. Nik ez dut, ezin dut esan dakiteniko ez, nik munduanakin euskaz itzaitet, lanian izan ezik. Nik lanian beti gazteleraz, inglesez, o berdana. Eta, postu naiz, behak bintzat bakala, postu naiz, euskeran erabira onditzen nahi dela, eta notau dezula, porque bestela mal desagertu gozegu, eta ez da kontua. Nik ez dut asko nabaritu euskararen, bai, gizartean bezala ez, geroz eta gehiago hitz egiten da diseinuan baita ere, badatoz zeinbait bezero euskaraz hitz egite dutenak eta zuk aiei ere, eta ez dut asko nabaritu gure sektorean, baina bai
konturatzen naizela batzuetan ez dela inbeste inbertitzen euskeran. Ze batzuetan pasatzen zaizkigu ez dakit, pues, egin behar duzu ez dakize grafika, ez? Eta daude testuak gazteleraz, ez? Pasatzen izkizute kopiak gazteleraz. Eta haiek emate dute, haiek asumitze dute zuk egingo duzula traduzio, zuk itzuliko duzula, eta ez dago inolako supervisiorik edo ez da inbertitzen igual lainbeste horretan. Hori izan da, euskararekiko izan dudan esperientzia bakarra eta sin más. Bueno, hori esan dezula, lanean kontura hona ez baitut euskeratzen, esan nahi, danak ulertze aldea askotan jote du gaztelera edo inglesa ez, eta jendea gaizki izan da, eta ez da bate konotazio txarrakin, baina jendea pika hoitea ez bazu euskeraz jartzen, eta egia arrazoi, osea... Bai, igual instituzioetan beti nahi da, beti jarri behar da euskeraz eta gazteleraz, baina pasatzizute gazteleraz, eta orduan da pizkat, en plan, da postureo, barrutik ikusten duzuna da postureoa. Ez da beretan behar bat ikusteolako, eta beti enberduelako kupo. Euskera baloratzen bada, baloratu baino barrutik eta zaindu, no? Ez bakarrik kartelean jartzeko eta lehenengo euskera eta gero gaztelaniaz, baina bakarrik pasako izut gaztelaniaz. Hori da pizka sentsazioa. Ja, eske zuen arloan bebait da testuak eta direz nahi garrantzia nahiko dakate, duen igartza. Hori da, eta batzuetan, ohituta gaude ez, erratak ikusten, kalean, euskerazko bertsioan ikusten gaizki dagoela edo ez da modu natural batean idatzita. Ez da ulertzen. Bari, hori da. Eta nik uste hor dagoela gakoa. Ez que chat GPT da hori, Ja. Porque pertsonatek minimante euskeraz dakin, ikusitu hitz batzuk, hitzak, atxiak, jotatak, venga, bai, ez. Otro tema interesante para otro día, chat GPT. Maitanek esan digu, beraz, batez ere euskaraz egiten duela lan, edo euskal artistekin egiten duela lan. Zuek nolabait txertatu zue euskara marka identitatean, komunikazioan edo zuen produktuetan noizbait, edo badaukazue planeatua? Nik momentuz, daukat, esan dudana lehen, nik ez dut denbora inbertitu oraindik nire marka propioan, baina bai gustatuko litzaiakela, nire identitatearen parte den kultura hori horregotea, ez? Ez dakize modutan, baina gustatzen zait parte hori, bai. Ez que hori oso galdera ona enzi, porque egia guk, nahizta, pila bat maite gure hizkuntza eta gure parte izan beti danik, eta jakin berdala ere bai ze publikoa nahizun urre hau, eta zenbat nahizun abarkatzea zure identitateak, no? Osea, nun egonga zure publikoa hemen, egonga Amerikan, egonga Afrikan, nun egonga. Eta, klaro, euskera erabiltziak zure identitatea, representatzeko edo, egia pixkat murriztu iteizula aukera galde baten, ez? O ez, igual al revés, igual derbente euskeraz aztea eta hemengo jende pila bat aztea zuregan fijatzen, euskeraz zure parte dalako bakarrik, ez dakit, ez de probau. Fetitxe asko dago, euskal honekin egia da, Jo, flipas. Jacob Elordigatik. Ez dakit. Baina, niri hitzei dozti Sevillako eta Kordobako jendia, azkenien taldiek eta nire kasuen bardin da, hizkuntzetan ite osun, garrantzitsuena da edukia. Benetan igarriot asak. Fetitxez ez entzutan, pixkat exotizatzen dela edo... Bai. Soiez madrilera eta esate dozu euskalduna zarela, eta gainera artista, bueno. Apagai, vámonos. Flipas. Keinu hori, a ber mimika. A ber, egin zoom. Plip. Bueno, segi. Ama, ez ikusia. Bueno, artistak dira, hemen behar dugu ere pizkat informaltasuna. Ez dakit, pizkat hausnarketa bezala zer egin liteke areagotzeko euskararen presentzia. Eta, bai, batez ere. Pizkat igual Maitanek esan duena, ez? Zure lana ona bada, berdin du ze hizkuntzan egiten zuen.
gehiago erabiltzea eta jazta. Erabiltzie bardin euskara, ite oso dosier bat jartzi euskara, ez da gure basu ingles ez da gaztelaniaz, baina jartzi hizkuntza. Eukitzea beti presente. Ze dosierretan adibidez ez da erabiltzen, eta nik erabiltzeot, azkenien lanite hotelako hemengo jendiagaz, baino bestela. Garrantzitsua da jartzi hizkuntza presente. Ados, hori izan praktikan bezala, ez dakit, zela ez ditut izanak izango, baina denda batea janaria erostea, eta nahi gabe atatzea egula langileak egin gaztelera izaitea, o galderak inberri ditugunean ez dakit metroan ez tezula aurkitzen da nondik konfumaren da, lehenengo pasoa egual euskeraz galdetzia, igual, arritu eta ez ema jendek erabiltzen euskera eta zein jende da presto erabiltzeko eta ikasteko, ez dakinak, igual. Eta hori, igual egia lehenengo enberdana dela erabiltzia eta punto. Bai, total. Eta lan harremanetan bai izetie lehenengo kontaktuak gero igual esaten badotzu, ez dut ulertzen oso ondo euskeraz, jazta, aldatze oso txipa, baina hasi eran izatie. Burua jutia direkto euskeraz hitz egitea. Hau bizi izatea. Gaiz aldatuta, eta azken blokera pasatuta. Azken urteotan egia da emakume sortzailearen ahotsak pixkat indar gehiago hartu duela, baina oraindik ere bide luzea falta zaigula. Eta horren inguruan, nola bizi izan duzue emakume gazte diseinatzaile bezala lan egoeran, edo lan munduan egotea? Nolakoa izan da zuen egoera pixkat generoarekin lotuta? Komentatze batzu komentau ginuna? Bai. Perfecto. Ez que atzuen ginean bere butina eta bere lagun batekin hitz egiten, eta tema batea ginen, precisamente. Eta igual momentu nada teatzea pixkat, eta jendean buruan azitxo bat landatzia, esan gure bai lantzen eran lan zeba da, tema bada, baina, nire ustez aukera hona da, igual pixka komentatzeko atzo komentau genitun gauzatxoiek ez dakinde basoa zizu. Azkenean, eske bi gauza ezberdin dira. Alde batetik dago gazte izatea, ez? Eta beste alde batetik da emakume izatea. Orduan dira bi gauza batzuetan eta elkartzen direnean askoz ere gehiago nabarmentzen direnak. Eta hasten zarenean beti, eske dira bi gauza berdina gertatzen dena, baina elkarrik daudenean multiplikatzen direna, ez? Orduan, zu sartzen zara eta leku batean eta gazte zarenean zure ahotsa besteen bezala entzuteko egin behar duzu biderkatu esfortzuak, eta emakumea zarenean, ni te cuento. Orduan da pixkat hori, gizonekiko ezberdintasuna gehiago kostatzen zaigula leku berdinera heltzea, berdinak kobratzea, gure ahotsa behar bezala entzutea eta arrazoi gehiegi ez ematea, da pixkat hori. Eta gizartean gertatzen dena, gure prozesuetan eta gure sektorean dago superpresente. Eta batzuetan izan behar zarela superpikara ez dakiz zer, heltzeko leku berdinetara, eta ez du zertan, baina horrela da. Praktikan bai. Hori esate genuen lo de la mujer empoderada, no? Sí. Dazkaola rol batzuk, nun onartzen gizonezkoak segun ze situazioko dakaen jarrera hori, mazetxau palante, eta dakola jarrera hori hartzeko, espazioa emango jola beste dan aire baitzeiteko, ez? Nik berrian baitzein zuk, lasa eta orduan niatza, jarreroak, baina hori, fizikamente eta bere bai, esan nahet, nun baiten arpegia jarri berdanean eba diturak, atzean jartzeko eta usteko bestia lekua aurrian, da normalean lehenengo filan da dena beti gizonezkoa. Eta hori eta egina esaten, lana ondo iten gizon bat dela, gizon bat iun jefe, eta lana ondo iten tipa bat dela bere nivelian daun pertsona bat. Gizonezkoan nivelian daun pertsona bat, una mujer empoderada, kriston esforzo egiteunak, kriston tal, porque ole idea, no seke, eta da.
como que asko resaltatu behar dela, no? Emakumea ze ondo aidan, da beste, se da por hecho, no? Eta are ginen imaginatzen momentua zeinetan ez den esan behar mujer empoderada, sin más. Osea, egin du bere lana. Gizonak bezala, es como... Claro. Bai, 100%, 100%. Osea, berez da nahiko kasposue. Arteko mundu dana da nahiko kasposue. Gainera, sinema gintzan bereziki, osea, orokorrien direz gizonezkuek eta oso zaharrak, gainera sartzen zehatu zu gaztia, emakumea eta dana da mansplainina, eta azkenien zagoz bukle baten. Ulertze dut, igual, oin sartzi derrepente emakume asko eta interesa aukitzi eta, bueno, beti egon da interesa, baina eske oin ikustea arroia, interesa dago eta emakumeak sartzen dire sinema gintzan eta no seke. Baina ulertu behar dabe, gure espazio bai dela hori, eta hori landuin behar da. Eta sinema gintzan tekniko gehiago dagoz, eta zuzendari gehiago, baina egia Euskal Herrian igartza dela, izan gizonezkoak dirazela. Eta zuzartzi hor gazte moduen, eta hori, imagen de mujer empoderada, ez da zertan euki behar hori, zure lana da, eta bardin da generua. Emakumeari historikokin batez ere emakume artistari ja historiko gertatu zaiona, eta gaur egun diseinuaren arloan eta arteen arloan, ez da, suposatzen dut ere gertatzen dela. Zentzu horretan, ze estereotipo uste duzue daudela oraindik apurtzeke? Ostras, ez que da galdera hundilla. Baina. Osea... Hori da grazia. Edo, a ber, bestela, ez dakit, adibideren bat erakusten duena ezberdintasun hori edo emakumeren figura generoarekin lotuta gutxiesteko tendentzia hori non aurkitu duzue? Igual adibide pixkat txorra da eta ez da oso erabiltzeko, porque, bueno, behin gertatu zitaiten hori eta igual hortik ezin da generalizatu, baina egia ni praktikak initun estudioan, zehola estudioan Javia, gizonezko bat, eta beste ano ginean, beste gehien ginean, praktiketan geunden neska kuadrilla bat, eta mutil bat. Eta, eske ikuste esan danean, nun eseriara azte zion mutil horrei, esala bere ondonduan, beste ano gaundenean iskimaten pilauta, nola dirigitziztean aurrena beha eta berekin eadostezunean guritza egite zigun, igual tipua mongolua zan, baina eske hori benetan gertatu da, bizitza realen gertatu da, eta guk hori pixkat onartu bezala ite ginen, ez dakit, guretza zan, gaina aparte praktiketan gaude, eta gurekin ondo portatzea, onartza ditugula gauza batzuk, deskaragoak, ez da pixkat barro baino sartuta dazkan gauzak, en plan onartza ditugula, ez teulako hendikan landu, eske aurpegian parrita iguala direktamente, eta horrekin bizi gala, eta ostras. Adibide hori jarriet oso deskaragoa izan zalako. Zuek egual eukiko adibide batzuk ez dianakain hola baino. Niri behin gertatu zitzaien gauza bat, flipatu nena pizkat, ze geunden estudioan eta etorri ziren imprentako bi laguntzen arte finalak egitera, moldatzeko ez dakiz zer. Eta ni gazte bezala, hasi berri dena ez dakiz zer, galdetu nuen, ez? Niretzat normalena da, zera errez badakit, galdetzea. Atera ziren haiek estudiotik, eta jefak esan zian, zergaitik galdetu duzu, haike ser maz zorra, eta hori gelditu zitzaian pizkat horrela, baina zergaitik, debilitatea edo ez dakidala erakustea zergaitik da txarra, ez? Zergaitik erakutsi behar dugu gure burua, como invencible eta como lo sé todo, ez? Eta hori uste dut oso nagusit, oso normalizatuta dagoela, ez? Bai, zaintzaren kontu hori bai dagoela, beti roi emakumeak zainduen behar direz, superrondo tratatu, que si no seke, ez, zaintza ulertze dut egon behar dela, baina hartze oskue, como que somos, que nos rompemos con la nada. Orduen... Eta hori, como...
pues, gure tokia izateko dirudi izan behar garela, Bai, perfectas. Perfectas eta guztia dakigula, ez. Bai. Gazte eta emakume bezala ez dakit ezer, eta ez dut guztia jakingo inoiz ez. Eta galdetu behar badut, galdetuko dut. Claro. Eta jazta. Eta vulnerabilitate hori edo euskortasun hori erakustearena badirudi dagoela edo bakarrik egiten duela emakumeak, ez da? Eta hori gizon batek egiten guztia dela, gizon super deseraikia, ez dela ez duzuela ikusiko. Super deconstruido. Eso, es que hori zen genuen atzo, lo de empoderada eta kontrakoa deconstruido. Ja, tío, guau. Eta hortaz ze aholku edo ze mezu bidaliko zeniokete bat diseinuan edo arte munduan hasi berria den emakume gazte bati? Beran lan haitie, gustoko daban dan haitie, aldan neurrien, eta horretan zentratzie. Osea, gero, obviamente, egongo dira puta asko, eta esan dugun dana, oso erreala da, ze tratatu oskue nahiko txarto. Baina horita prekarioa dela, eta prekarietate horren barruen, hau oso tangiblia eta erreala da, esan dako dana. Baina hori, zentratzie, gure osuna hain, eta que no te corte las alas para nada, Eta itzein, aldez, erresa desatia, Eta bilatzia konpliziak. Hori da. Eta bai lagunak, bai mundu honetan eroaten asko argazkilari emakume askokin. Eta hitz egite dugu, eta hori tie da garrantzitsuena, eta pixkat sortzia sare hori, ez danon artien, ze es lo que te da el apoyo, ze orokorrien esteko zuoi, eta pixkat hori plazaratzi eta eukitzie superkontuten, zesare hori da euki aldozun hobiena. Bai, hola xe. Jo, superazkar pasatu zait, baina ailegatu gara amaierara. Txoin. Agian, egingo dugu berriz. Jo, eske ailegatu gara amaierara. Ze polita. Agian zerbait gehiago daukazu esateko, orain da momentua. Bueno, geho ateako gea, horrea, eta itzen dugu gehiago nebazu. Piti en mano, horrek asko laguntze lan munduan. Que va, lo estoy dejando, broma da. SR. Estamos todas. Nik nahi do konbidau norbaitek nahi bau, gu ez gala hemen Kim Kardashian da Kanye West, baino esan deuso zerrekin resonatze bazuek gogoakin gauz bali mazate hitzeiteko, eta horri, porque nos encanta hablar, nos encanta, eta seguru gauza pila lagaitugula esateke, porque nahi jaburura etortzen ezeski gauza batzuk ez ditutenak esan, da nahi dutenak esan. O dudak, porque azkenean pixkat, danetik itzeita etorri gala, ez? Baina, bueno, realidade bada idarten zaudetela guantxe bertan da, segurazki dudazko askazula eta egon ezin asko eta 10.000 aldizpentsa dezuela, ez dezuela nahi ego ikasi. Karrerat danetan bezala, munduko unibertsitate danetan bezala, osea, nabazu bertaz itzein, dano pasaga hortik, osea, perfectamente. Autografoak, argazkiak, hortik egongo dira. Ezakit, sare sozialak, LinkedIna, partekatu nahi duzue, abildua. Es que yo sé, muy anal. Esan bota. Nik interneten dudan dena da supersarra, da hori bakarri. Bueno, nik eguneratuta dekoten bakarra da Instagrama. Baina, ya está. Ni eso. Ez que bigein zabe bai. Bueno, hasiko gegotzen, baina esan zure LinkedIna. Ez tekot? Zure Instagrama barkatu. @m.aitane, oza, maitane baino punto bategaz. Zuria? Nik momentuz ez dute zer esango. Vale, nerea @amairu_kan estudio. Baina dakati gota hor, una cosa y media, o sea, que igual vas para ez jarrai. Bueno, jarraitu eta iko egitu, oza, gehiago. Eta, ya está. Eta listo, ni Facebook, ni espacio LinkedIn. publicitario. Bai, eskerrik asko aukera mategatik. Desaprobetxatu dut. Oso ondo, placer bat izan da, ondo gonzarete. Perfectas. Posten nahiz asko.
Eta eskerrik asko, zuen esperientziak, zuen hausnarketak parte hartzeagatik eta erreferente bat izateagatik diseinuaren munduan, euskal kulturan eta noski orokorrean artearen munduan eta gizartean. Eta badakizue, hor zaudeten hori, eskerrik asko etortzearren, ea ikusten duzuen hau YouTubetik ez dakit nola igo duten, YouTubera ikusi, eta badakizue sormena, hizkuntza eta nortasuna dira diseinuaren bihotza. Eskerrik asko.